Aurtengo gau irekia, itzela da benetan. Ekintza pilo bat dago eta pena da, ezin joatea danetara, baina, aukeratu berratanik, esango dozeintzuk aukeratu ditudan gutxi gora bera. Saiatuko naz eguerdirako ailegatzen, aber aldudan, eta, hor ikusten dut, 12 dagoela auzoa eun urte, auzotik turribiltaria, kriston itxura daukana, eta ezin banaz ordurak egon, poteora, bai, Baskala horreko poteoa, badago martzioanitoen poteoa, kulturetzean baita, oso itxura polita daukana, eta gero Baskaldu, Baskari veganoa oso aukera polita izan daiteke, eta bestela auzoan leku pilo bat dago, afaltzeko oso onak. Gero arratzaldean Baskal ostean bostetan mural aizea esatean dantza hasi zen, uste joango nazala horra, 6 pelikula baten aurkezpena dago, La Fiesta. Gero 6:30, ez dakit astirik egongo dan, korrika ibili beharko da, batetik bestera, baina suin ikastaroa dago, nire asko gustatzen zait, suin ez da. 7:00 oso itxurak ilikagarriko euskal kabareta, horra joango naz. Hortik itxira antzerki obra pare bat dago, Bihotz Salataria batetik eta mikroteatro Lamon Piaf, saiatuko naz horietara edo batera, edo zati batera behintzat joaten. 8:00 ezinbestekoan niretzako badago erakusketa, argazki erakusketa eta dastaketa, afrikarra, den afrikarra, ni oso afrikazalean az, horretara joango naz, fijo. Eta arazoa da ordu berdintzuan dagoela beste gauza oso interesgarri bat, ven a conocer lo bueno de mi cultura. Cago en 10, leyendas y ceremonia del té. Pasan daiteken hortik ere. 9:00 kontzertu batzu daude, eta niretzako ezinbestekoa dan bat, perkusio eta dantza afrikarra, Fleming plazan. Ordu berean, hori zedarazoa, Bolivia eta Filipinetako dantza dagoz, oraingo hau Mariaren bihotzeko plazan, saiatuko naz, batetik bestera ibiltzen, o bietatik zerbait ikusten. Hor afaltzeko ordura llegatzen gara, beste pote pare bat hortik, eta nonbait afaldu. Eta farostean, 10:30 Kamerungo abotzak dagoz, hori bere, nuke galdu nahi. Eta hortik aurrera gorputzak aguantatu arte, badagoz kontzertu polit batzuk, eta DJ batzuk, Moonshaker, gero DJ pare bat, eta balba da, hor egongo gara beste pizka baten. Eta argi dagona da, oso egun eta gau polita, izango bidela, eta desiatzen dago ailegatzeko.